Eibarko historia kontau, baina beti hildo batetik, ez? Eta epe batean, orduan, hasten naiz, gerra ondotik, ez? Gerra ostetik, gaur egunera arte. Orduan ze pasatzen da hor, herri batetik, gerra aurretik nola zan herri bat, beste moduko herri bat, nola bihurtzen da hiri batian. Gainera, ikuspegi batekin kapitala izateko. Eta gero, beste aldetik, historia hori kontauta, baina beti historia industrialarekin bidez, ez? Hori da. Banatzen ditut argazkiak, argazki zarrak, gerra aurrekuak. Jentiak ikusi dixela nolakua zen Eibar herri hori. Argazkietan jentiak eitzen dau, hori, konparazio bat. Nola zeuan eta gaur egun nolakua dan. Eta horren bitartez eta horren ondorioz, goiaz pizkanaka ikusten. Kale batzuk desagertzen dira eta beste kaliak ez eguazenak sortzen dira, zabaltzen dira. Eta zertarako, eitzeko joan eta etorri Donostia Bilbo, eta hori hiriaren ikuspegiarekin. Hori da. Eta gero, oso garrantzitsua dira bai arkitektuak. Zeintzuk izan ziren, ze importantzia edo, ze garrantzitsua edo, ze garrantzia daken. Gainera, ordoia, regiones devastadas, Francoren entidadia edo nahi dozu moduan esatia. Bai, hori da. Eta hortik, etortzen dira hau, Domínguez Elosegi, hori Kristona, gero Raimundo Alberdi, arrakastadia dakana da aurrera. Sartzen garenian, barruraino, baina goraino, karo, bi planta dira. Lelena, aldaparatxo bat, eta bigarren planta. Orduan jentia daki, baina ze edertasuna, eta gainera, klaro, nik aitzatzen dut, hori, arkitektuak noiz eraiki izan, eta, klaro, 70 eta beste BHB, bai, sartzen garenian, eskilaria, hain dotore, eta jentiak ikusten dau, Eibarko tailerren dotoretasuna, eraikinena. Alde batetik jentiak ez daki dalako. Orduan, pentsatzen dau, jente gaztia gainera gehiago, pentsatzen dau, hau izan dela betikua. Eta gerra aurretik, begiratu behar da, nolakua zan Eibar, hori, errekia, ibaia, kalian, hainbeste zubiekin, pasatzeko alde batetik bestera, eta beste idiosinkrazia batekin. Orduan, dana geratuta gero lur jota, hor da meritua nola eraikintzen da. Hori da. Nola eta gainera hori, ze ikuspegi batekin. Eta hori da esker, Domínguez Elosegi, arkitektua eta ingenierua sana, eta horrek biok Ponte Pikabearekin, bien artean eitzen dabe Eibar barri. Baina Madridik, Leon, gero Bizkaitzi bebai, Ermutik, Barakaldotik, Donostiatik, Zumarraga, ni pentsatzen aban hori bakarrik esango zala hemengo jentiarentzat eta ez. Eta gainera hori, jentia kanpokuak, naiz eta ez izan eibartarrak, ipintzen dabe interes asko. Eta hemengo jentia, bai, oso interesauta, galderak, eta gero gainera esaten dabe, urrengua noiz, ez? Hori da, ez? Beti horren ikuspegiakin edo ikusminarekin.